Ze sentitzen dudan Eskotan enago ziur Ez dakitze ostia dan Baino atzo gaueko ordu bitan Zure mezua jasotzean Lurrik ara batek hartu zun Nire logela Ekaitzik ederren atzak Bueno, arratsaldeon danori eta markinera urratu sarien danoi, Txapelketia hasieri emun aurretik, ba, bueno, sorpresa txiki pare bat preparo duguz, eta espero dugu ba, zuen gustoko izatea. Goizien danok handogu, goizien danok handogu, ai, ogisaz bilotxe darra, errixe pesta giruen dauta, bageunken horren beharra, ai, ogisaz bilotxe darra, ringilin dango marine, beti horrela bagine, Trikiti giroz beteta, gure semein da Martine, gure semein da Martine, dingilindango marine. Aspaldien ez dugu ikusi, aspaldien ez dugu ikusi, ae, txapelketako nibela, aurten beze guru gaoz, ai, izengo dala itzela, ai, txapelketako nibela. Trikiti mundu kutxune, dano gozatzen dugune, holan alkartute bera, izengo da txapeldune, trikiti mundu kutxune. Ordainduko duzu zeure zigorra
Zeba, arratxalde goxo, nastanta musua da bezainota. Negar eskantatzen du, pena zakarizketa. Zure zain beti gauero, traizio indida zure zutrampeta. Asko pentsatu, nerekin zabitzari bihotz lapurreta. Ez nauen uste zekura, iruzurro horrekin zuko baintzea. Maltzunkeri batekin, nerekin jokatzea. Itzen ertan aztan egin, engainatu eta ninduzun postu. Zuko zita kolorotzak, nire zinko ditu segundan aztu. Pasa nuen bizi
ikusi ingo saria. Horain lortu dut galdu nuen irria. Horain lortu dut galdu nuen irria. Isile sulla stanzego e la se tutte araccia. I couldn't be kind, added to my deal.
eskuak ditu, eraman ez baitu haizera. Zerua lainoz betea dago, ezin da ikusi argia. Inuntasunak beti-betiko, ostu aldigute baiguzina. Itxasotik anez da geri ez dizdiratutzen izarra. Euskal Herrian begietara, gaur agertu da negarra. Baina egun bat etoriko da, argitasunez betea. Orduan danak, jakingo dabe, zer dan euskaldun herria. Jakingo dabe, ez dela izoztu, odol euskaldun zainetan. Biotza ez dala, egin behikaratu, egun harri garrio da. Zego xoa karetxorrian, durundu leu-leu lagaz, kantatuko du udago izian, iztu gera behar etxagaz. Itxasoetan olatu handian, beren betiko ibileran, zeruraino hurak jasoko ditu, baina zutik aretsustean. Ailaino beltza inuntasuna, etorriko da argia. Orduan danak, jakingo da bezerran euskaldun herria. Jakingo da bez, ez dela izoztu, odola euskaldun zainetan. Bihotza ez dala, behin-behin ikaratu, egun harri garriotan. Itasunez betean, orduan danak jakingo dabe, zer dan euskaldun herria. Eskerrik asko Raquel, Unai, Imanol eta Itxaso. Bueno, hori da, hori da. Hori da. Girue holan berotzearen goixetik amen Markina Xemeinen baserri egune eta edarto girotu da urten be Plaza Barripie eta orain berotasun hori unifrontoira. Aurten hirugarrenez Markina Xemeingo helduen Trikitixa txapelketie. Bost bikotek hartuko dabe parten aurtengo honetan, eta bikote bakotxak lau pieza joko ditu. Trikitixa, porruzalda, fandangoa eta harina-harina. Zosketian arabera, hause da parte hartuko daben bikotien zerrendie. Lehenenguek izango dienak, Mirari Azkune Etxebarritxik eta Intzane Agirrebeina Ibartik, bigarrenak. Ondo, txalu joteko gero behuiko zue tartie, baina gogu bada jo, tranquil. Ez dugu mugarik ipiniko. Bigarrenak, Leire Zumeta Anoetatik eta Amaia Arza Añorgatik. Hirugarrenak izango dienak, Xabier Etxaniz, Aizpurutxotik eta Inara Zaizar, Aiatik.
laugarrenak, laja bigarrena askoitzitik, eta lutxurdixo elosutik. Eta bosgarrenak eta azkenak gaurko honetan parte hartuko dabenak, Andoni Oruezagazti Zumarragatik eta Uxue Kerejeta Zumarragatik. Eta txapelketi edanez, epaimaile behamen deukegu prest, aurre-aurrien, eta aurtengo honetan, gaurko honetan, epaile lanetan ibiliko dienak, arituko dienak, Edurne Iturbe, Xabi Aburruzaga, Galder Elorza eta Raquel Pujana. Eta idazkari lanetan, Itxaso Zubizarreta. Eta beste barik, larregi luzetu barik, gogotzu ongo zarie, danogaz gogotzu, datozela lehenenguek, Mirari eta Intzane. Bueno, arratzalde ondan hori, eh? Auzoka eta errika, euskaldun onizatea, ilusioa irrika, guzti hori eta gehiago, heldu zaizkigu korrika. Thank you.
hitzekin jolasten du. Hitzaz loratua hotxa, hitzekin maitatu eta hitzaz eman eriotza, gure mintzoa erabiltzen. Zertan erakutsi lotxa, herria gorputza dugu eta hizkuntza bihotza. Altza! Euskarak lotuak ditu, egoa eta iparra, euskaldun berria eta erdin euskaldun zaharra. Euskalduntzeko bidea, tirritarra, tirritarra, zein garantzitsua dugun, euskaltegien beharra. Euskal Herri euskalduna, egin aldarria ozen, gure eskarita nahian, enera zabalaitezen. Eureari eutxieta, euskaraz mintza gaitezen, lekuko hartu eta, bazen elmugara zuzen. Ay, oye, ne, orre, la, xe, la, la. Este y un civil, si te, na, y du,
estanda estanda osatzen omen detxasoa, gaur erantzeman behar urrengo pausoa, ahi doiene urrengo pausoa, iraldatu nahi bada gizarte osoa. Thank you.
Saio politxon honekin gozatzen duzuen danok. Lehenengo bikotiek beran biherrak amaitxute, eskerrik asko mirari eta intzane, datozela bigarrenak, Leire Zumeta eta Amaia Artza! Noiz nasi zituzen iragana eta
goraina. Noiz bukatuko du ordaina, ordaina. Noiz tolestu zituzen goraina geroa, denora. Gaur marra eten bada. Yeah.
Uoli! Baite! Markina semen grinez betea baukagu, markina semen grinez betea baukagu, txapelketa zenbaki boro bilabadu, aioi aioi ene boro bilabadu, hamaika egitera etorri geragu. Uoli! Nirekin beste urten erekin batera, nirekin beste urten erekin batera, festarako gogotxu etorri da bera, ioi aioi ene etorri da bera, infernu guzpoa zua bizitzera. Eutxurri! Musikaria talkan ezin gera jardun, musikaria talkan ezin gera jardun, nola plazan dien beharra daukagun, aioi aioi ene beharra daukagun, gorkoan leia leio bihurtu dezagun. Aire! Uari! Jautxurri! Amaia tani plazak elkartu gintuen, amaia tani plazak elkartu gintuen, anola panderoa danza jatzen duen, aioi aioi ene danza jatzen duen, ia zuen zapatak azitzen dituen. Abalere, eutxurri! Zuzkartea ez den izaten erraza, plazaren musika eta musikaren plaza, eskerrik asko denoi eta ondo pasa, ioi aioi ene eta ondo pasa, hemen ikartu dezan ospoa garnasa. Thank you.
Thank you.
Bueno, agur da, eskerrik asko, eh? Eskerrik asko Leire eta Amaia. Eta hirugarren bikotiebe prest daukagu datozela Xabier Etxaniz eta Inara Saizar. Eta besorik abengo besarkada dena.
izango azkena. Alta! Hautsitako zartzaro, eta galdutako hautsaro, zenbat ematen du diren bakardadea luzaro, baina neure buruari begira jarrita nago, tatxaretik ere ona ateratzea bada. Gia naiz orain itzekore, aioiai oiene, orain itzekore, bizitzari eman arzamaika kolore, egun bat dut ez bitzi nahi nuke dokore. Bihotz baten lekuan mila banituzke, mila mutil maitatzen asmatuko nuke, aioiai oiene, asmatuko nuke, bihotz bana eskeniz musu baten duke, eurek nere azaitzelan gehiago dute. Nire maite polita nola zera bizi, hainbeste mutilekin ez zaitut ikusi, aioiai oiene, ez zaitut ikusi, berrik eta askotan fundamentu gutxi, nire zere pango naizu aldeik iesi. Thank you.
Thank you.
Eta urrengo epe prest daukeguz, aizpurutxo eta aiatik urriña jumbarik, asko itxitxik eta elosutik, laugarren bikotie, laja bigarrena eta lutxurditxo! Pasioz denen aurrean, gau ez ilunpean, pasioz denen aurrean, Espainiek Espainiei edo, marrazuz lepo ertzean. Ai, ama! Zairera, amets baten bukaera, adio usaiarue, ustezko azken aukera. Bidali zairera, ustezko azken aukera, talko batez inoz berriz, elkartuko tegera. Ez etxilote! Thank you.
Denak aztezin bakoitza baida ezberdin kasio derako edo aztu nahi eta ez. Denak aztezin aztu nahi eta ezin nereak egizko dira maite egiten dizutzin. Hori sufritzen indartxu Rusia, zalantzaz beterik handa mundu guztia, elkartu nahi eta ezin. Akazkan agustia, erri alde dena, txiketzen da utzia, non da justizia. Olorez gorritu zen inguruari, misilez eta bomba zera souta, zauritu da hilakabeta. Onde hau da gudari, noiz arte ondea, hilakai eslari, biziak eslari. Eutsi mutila! Dira eragikor, ez beste nun baiteri nahikoa Europa dekurutu bakar. Rodere gire nizto horri da zua hul, bihurtu zaiguta horri norrez da baikor. Gizaki asko falta buruz gizta maia, arazoa konpontzen horrela da zaila. Saiatu gaitasun kopio, konponbide hon mila, behin da bete irako, ezkilan ere eza, xindu da dira. Ibaraiz! Thank you.
Eskerrik asko Laja bigarrena eta Lutxurdio eta gaurko azkenengo bikotie falta jaku. Bosgarrenak prest datozela Zumarragatik Andoni, Oruezagasti eta Uxue Kerejeta. Thank you.
Atxalde hon danoi. Bai. Thank you.
Yeah.
Asko Andoni eta Uxue, eta honegaz amaieri mondotzeu gaurko lan puntua garrisei. Oin, epaiaren zain geratukoaz, eta tarte honetan eskertu nahi genkez laguntzaiek, eskertzekue hitza Amaika Barri, Txoko Musikala eta Txorixe Bideoa komunikabideen, Euskal Herriko Trikitixa Elkartearen eta Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntza. Eta zelan ez, antolatzaile orokorra dan, Markina Xemengo Udala. Eta epaiaren zain gauezan bitxartien, parte hartzaile danak gonbidatuko doguz oholtzara, danak batera, pieza edar bat, eskaini deizkuen. Datozela, gaurko parte hartzaileek. Thank you.
Epai maixek, emon dau bere iritsixe, eta hemen daukaguz puntuazinoiek, eta hirugarren Markina Xemengo helduen trikiti txapelketako txapeldunek, 748,5 puntugaz, Xabier Etxaniz eta Ainara Zaizar! Lehenengo edizioen txapeldun izan ziren. Eta hirugarren honetan be, badatoz holtzara, Xabier Etxaniz eta Ainara Zaizar!
Baina txapela jaso aurretik pixkat itxain emiko dabe holtzan, itxain godozkue. Eta sarixek emotera, datozela mesedez, Luis Egurrola, Markina Xemengo Alkatie eta Bidane Baskaran. Datozela. Inguruko baserritxarren izanien, Bidane Baskaran, Gaztagile eta Artzaine eta Luis Egurrola, Markina Xemengo Alkatie. Izen be, sari dotoriek dauki ez? Itxon-txon, boskarren ez dikaziko, handa, abezkinari. Ez, gero, bosgarrena. Eta bosgarrenetik hasiko gara, sari banaketan. Eta bosgarrenak, 589,5 puntugaz, datozela, Laja bigarrena eta Lutxurdio. Bertako produktukin osatutako otzara edarra eta 250 euroko bonue. Bosgarrenak argazkireko mesedez, etorri aurrera. Laja bigarrena eta Lutxurdio. Bagatu diplomi ezan bagatzeko, diplomi. Diplomi, elegante agertzeko. Eskerrik asko bikote. Laugarrenak, 648 puntukin, Mirari Azkune eta Intzane Agirre Beina. Eta honepe bertako produktuen otzaria jasoko dabe, eta 300 euroko saritxe. Mirari Azkune eta Aintzane Agirre Beina, laugarrena gaurko honetan, urtero nibel edarra eskaintzezkue, eskerrik asko bikote, zuepe argazkitxue. Hirugarrenak 663,5 puntugaz, Leire Zumeta eta Amaia Arza! Eta honepe, hemen bertokoako otzari jasoko dabe, eta 600 euroko sarixe! Hirugarrenak argazkireko prest, Leire Zumeta eta Amaia Artza! Bigarrenak, 709,5 puntugaz, Andoni Oru Zagazti eta Uxue Kerajeta! Honepe bertako produktuen otzarie eta 700 euroko sarixe jasoko dabe. Argazkireko prest bigarrenak Andoni Oru Zagazti eta Uxue Kerajeta! Eta aurtengo txapeldunepe txapelibarik ezingo duguz laga. Lehen betorri di baina datozela aurrera barrero txapela jasotzera. 748,5 puntugaz Xabier Etxaniz eta Ainara Zaizar! Lehenengo edizinoen bebai eta oinguen bebai txapelaz.
Luis Egurrola eta Bidane Baskaran ekemonda. Eta otzarie eta 1000 euroko sarixe jasoko dabe txapeldunek argazkirako prest Xabi Erretxaniz eta Inara Zaizar. Bai, bueno, mentxe bat, para gazire, ba. Beste, mikro da. Txapelketiari amaieri emoteko, oiku edalez, txapeldunek pieza bat eskainiko dozkue. Fermin, ez da, uxe urratzia, mikro? Bueno, eskerrik asko etorri zaten da noi. Kuadriakui, kabitze zidek, eh? Kabitze zidek! Da, bueno, beti etxin... Etxin hasierako piezan doinuk eta jotzen juten nien hola pixkin muturre okertzeun nien eta beste batzutan esat egiten nien, Xabi, hau eharra partia eta Xabi, beti izen da nire esango dut lehenengo espektadori eta ama, hau zuretzat. Ba. Thank you.
Hautsitako zartzaro, tagalutako hautsaro, zenbat imaten dutiren bakardadean luzaro, baina neure buruari begira jarritanago, tatxaletik ere ona ateratzea badago. Thank you.